Ja, jakina. Ematen ez den azalpen bat, ezin da azalpen ona izan. Konformitatearen kabiekito, ez alduzu inoiz egin eztan da. Errutinak bizitza osoan oiz ziren txiko, ez dute zer nahi ez bada eskura eman da. Erronka berriei eutxi tinko, goxoa badaura iturri berritatik edan da. Aldaketa ez da inoiz iritsiko, sofan telebistari begira etzan da. Etzan da, begira etzan da. Etzan da. Galtzen bageraren, pausek idatzen gaituzte, egun senti berrietara. Hausten ez da ikasten, bizitza zerotela ba, beste aukera bat ez bada, erosotasunetik da. Sufritzen ez dugu bai ikasiko, gustatzen ez zaigun guztia jasan da. Aspertzen gaituzten gauzekiko, juka dezagun iritsi da gure txanda. Galderez osaturiko abaniko, konformitate alde batean iraganda. Saririk ez da zerutik eroriko, mundu bat dugu zain eta kalean da. Kalean da, kalean da, kalean da. Galtzen bageraren, pausek idatzen gaituzte, egun senti berrietara. Hausten ez da ikasten, bizitza zerotela ba, beste aukera bat ez bada, erosotasunetik da. Erosotasunetik da. Erosotasunetik da. Nahikoa da! Hemen nik esandakoa egiten da eta kitxo. Eta nik esandakoa, horretarako naiz zuzendaria.